Arbolak edo zuaitzak beti eda. Uda zein egu, uda berri zein udazken, eta ez du, zertan alako edo bestelako baso ederrera joan arbolez disfrutatzeko. Irian bertan be, ugari dituguta. Hartu segundu batzuk eta hain begiratu bat hor bertan duzun zuaitzari. Besteik gabe begiratu, ohartu bere kolorez, eguzkiak edo argiak ostoen artean, pasoa bilatzen duen bitartean, bere formez, bere arramen mugimendu ez, haizeak astintzen dituztenean. Paratu bere azpian, sentitu bere babesa, ukitu, enborra zala lastandu, konturatu orduko erlajatuta zaudela egingarriko duzu, seguru. Sentitu egingo duzu. Betianik egon dira gurekin, eta asko eman digute erregaia, babesa, jana, horregatik izan dira beti sakratu askorentzat. You can't go to bed without a cup of tea, maybe that's the reason. Neguan sartzean gaude, laster datoz gabonak, gaztainak erre artian txipli txaplapun, gabonetako arbola apainduak, miura arramatxoak eskegita, gabonen morra. Orain ere, arbolak geure artean, zehaitik baina. Nondik datozkigu arbola simbolo hoiek guztiak? Kristautasuna edatu aurretik, Europa iparraldeko herritarrek neguaren ateetan arbola bat apaintzen egin zuten, unibertsoaren arbolaren Yggdrasilen simbolo gisa. Adamuruan, jainkoen etxe bizitza izegoen, eta sustraietan berriz, hildakoen arrosu. Halako batean baina, Sanbonifazio, Alemaniako evangelizatzaile kristauak, behin batean, 700. Urtean hor nonbait, arbola sakratu hori aizkoraz bota, eta haren lekuan pinua landatu eizuen. Osto iraunkorrekoa izanik, jangoiko kristauaren maitasunaren simbolotzat jo zuena, eta sagarrekaz eta kandelakaz apaindu eizuen. Sagarra, jatorrizko pekatuaren eta tentaldien erakusgarri, eta kandelak berriz, Jesukristoren argiaren simbolo eiziren. Denbora gordea, borla, argiari eta girnalda bihurtu ditu orduko sagar eta kandela haiek atera kontuak. Lehenengo gabon arbola modernoa, gabon apaingarri modura, badirudi Alemanian sortu zala, 1605. Urtean. Finlandiara 1800ean heldu omen zen, eta Windsor gazteluan Ingalaterran, 1841ean jarri omen zuten lehenengo aldiz. Eta handik aurrera bitu. Antzinako entzat beraz, eguzki jainkoaren ospakizuna izango zen abenduaren 25 inguru hori, eta kristauen berriz euren jangoikoarekin lotu zuten, arbola eta guzti antza. Eta koloreek ere, orduko koloreaiek ere bizirik diraute. Berdea, emankortasuna, etorkizuna, eternitatea. Eta gorria, fortuna, osasuna, pasioa eta indarra. Zai, gabon zarretan batzuk ipintzen da bezen kulero eta kantzontxilo gorriak ere hortxe hongo dira. Izeia da egun, ohiko gabon arbola. Izan ere oso ugaria izan da beti Europa iparraldean. Zeltek ere oso estimu handian zituzten arbolak, eta neguko solstizioa ospatzeko enbor bat hartu, eta etxean izaten omen zuten landare koloretsuz eta gozokiz apainduta, solstizio gauera arte. Orduan, erre egiten egin zuten, bere errautzak sendagai modura erabiltzen. Eta Euskal Herrian? Oraindik ere etxe askotan bada ohitura eguberrietan enbor bat erretzeko, gabon zuzia deitzen dotzie batzuk, gabon zubila beste batzuk, edo gabon zuria. Olentzero enborra, zubilaro, eta beste izen batzuekin be ezagutzen da. Katalunian ere,
Tio de Nadal izena ematen zaio. Frantzian, antzinako enborra pastel bilakatu eta Bush de Noel deritzo, gozo xalea geure. Biztan da beraz, antzinatik daudela lotuta solstizioa, arbolak, ospakizunak eta gabonak. Eta Gorostia, bere bolatxo gorri politekin eta osto dizdiratzuekin, Ilex aquafolium. Oso tradizio handikoa da mendebaldeko kultura askotan, koroak eta apaingarriak egiteko. Druidentzat kasu, arbola sakratua izen, eta kristau aurreko erromatarrek Invictus eguzkiaren festa apaintzeko erabiltzen omen zuten abenduaren 25ean. Ez da milagro beraz, euskaldunok ere askotan gabon arbola modura erabili izana. Alabaina, astiro hasten den arbola izanik galtzeko zorian dago eta beraz urte asko dira babestuta dagoela. Utzi lasai basoan. Miura ere oso lotuta dago neguarekin eta gabonekin, ez da? Eta hau ere bizkarroia izan arren beste zuaitzen adarretan hasten baita, landare babestua da. Kristo aurretik ere druidek euren erritoetan erabiltzen omen zuten miura solstizio ospakizunetan. Esaten da eskegita miura adartxoak babestu egiten duela zut eta tximistetatik urte osoan. Ezaztu dena den espezie babestua dela, itxizue basoan lasai. Sendagai unibertsaltzat ere ei zeukaten gainera galoek miura, gogoratu bestela Asteriz eta Obelixen edabe magiko ura. Miuras betetako arteen inguruan bildu eta otoi egiten omen zioten eurentzat sakratua zen arbolarientza. Baina euskaldunentzat eta beste kultura batzuentzat ere artea Quercus ilex, arbola sakratua eta garrantzitsua da, inundik ere. Mila urte ere bizi daiteken arbola eder, hau, egur gogor gogorrekoa da, ezin hobea egur ikatza egiteko. Atera kontuak zein garrantzitsua izango zen, bai neguko hotzari aurre egiteko, bai burdinolak gori-gori jartzeko. Eta ezaztu, eskurrak ematen dituela, antzinako animalia zein gizakion janari preziatua. Baina are preziatuago, gaur egun ere gaztaina, ezta? Gaztaina antzina oinarrizko janaria zen, neguari aurre egiteko funtseskoa, txipli txapla pum, eta egurra ere, badakizu zertarako erabiltzen den, ba, gaztaina egurra, xafla meheetan, otzareak egiteko, bai eta pilota jokorako txisterak egiteko ere, arbola eder, sendo eta polita. Udazkenean kolore ederra hartzen dute gaztaina arbolek bere xerra itzurako ostoekin, ezta? Aspaldion nahiko gaixori daude danala gaztaina arbolak. Eta amaitzeko, paskolorea ezin ba utzi aipatu gabe, ez da zuaitza landarea baino ez, baina oso ezaguna mundu osoko gabona paingarri modura, ez da? Jatorriz mexikarra, estatu batuetan jarri zen modan 20. Mendearen erdi aldera, Bob Hope aktoreak bere telebistako showean platoa paskolorez apaindu zuen batean. Handik aurrera danak zoro moduan paskolorekin, baina esan behar politak badire. Eta gorri eta berde kolorea gogoratu. Itxura ederreko izateaz gain, almen sendagarriak ere ba omen ditu paskolorea. Ama berriek esne gehiago sortzeko omen da ona. Arbolak eta gabonak beraz, elkarren lagun antzinatik. Urrengo gabonetan gogoratu. Eta badakizue, alduzuenean, hartu segundo batzuk, eta egin begiratu bat hor bertan duzuen zuaitz horri. Besterik gabe, begiratu. Ohartu bere koloreez, eguzkiak edo argiak ostoen artean pasoa bilatzen duen bitartean. Bere formez,
bere arramen mugimenduez haizeak astintzen dituztenean. Paratu bere azpian, sentitu bere babesa, ukitu enborrazala, lastandu eta gozatu, batez ere, disfruta.